Janari gutxi, mesedez, asko, gutxi, dena eta guztia zenbatzaileak. Aupa, zelan dena? Gaur, gonbidapenak egingo dituzu eta gonbidapenei erantzungo diezu. Nire lagunak gonbidatu behar ditut, aspaldi ez ditut ikusi eta. Ea ba, mezua bidaliko diet. Kaixo denoi. Larun batean, askaria prestatuko dut nire txokoan. Nahi baduzue, ekarri edariak, baina gutxi. Nik gauza goxo asko erosiko ditut. Hori bai, mesedez denak etorri. Bidali. Bideo honetan, Amaneren amak bazkaltzera gonbidatuko du bikotea. Jarriko duen menuaz hitz egingo dute Amanek eta Sandrak. Ara, Amaren mezua. Ta, zer dio? Igandean, bazkaltzera joateko. Bazkaltzera? Oso ondo. Bai? Bai. Baina baldintza bat daukat. Zer baldintza? Janari gutxi, mesedez. Benetan ari naiz, Amane. Lasai, neska. Lasai, janari asko jartzen du. Dena jaten badut, tripa lehertuko zait. Ba ez dian dena? Sandrak janari gutxi nahi duela esan du, baina badaki Amaneren amak janari asko egiten duela beti. Gutxi eta asko. Zenbatzaile zehaztu gabeak dira, eta kopuru txikia eta handia adierazten dute. Baina nola erabiltzen dira? Gutxik eta askok izen bati laguntzen diote. Eta izen hori mugagabean deklinatzen da. Izena mugagabean eta gutxi edo asko. Adibidez, janari gutxi, mesedez. Edota Amaneren amak janari asko jartzen du. Gutxi eta asko kontrakoak dira. Dena ere zenbatzailea da, eta osotasuna adierazten du. Normalean bakarrik joaten da, izenik gabe, eta singularrean eta pluralean deklinatu daiteke. Adibidez, dena jaten badut, tripa lehertuko zait. Ba, ez jan guztia. Beste adibide bat, denak etorri. Dena guztiaren baliokidea da. Bi zenbatzaileak berdin-berdin erabiltzen dira. Aukeratu hitz egokia. Janari gutxi, mesedez. Hau, janari asko da. Dena jandut. Guztiak etorri dira. Zenbatzaileak asko, gutxi, dena eta guztia. Agur eta laster arte.